Mahai gaine jarri behar dena da, independentzia nola lortu daiteken zen, eta argi dagoena da baita da, hiru errealitate desberdin da Euskal Herriak, hiru errealitate administratibo, eta errealitate administratibo horiek gaindituko dira bertako bertako biztanleriak, bertako gizarteak erabakitzen duenean aurrera pausoak ematea, zen eta bakoitzare, errespetatu behar dugu, bakoitzak behar duena, azkenean demokrazia hori delako, ezta? Baina hori horrelak izanik, argitu behar duguna da baita, ze erdibideko pausoan behar ditugu, nik uste bide horri bat finkatu behar dugula, eta bide horri finkatze orduan, eta hori izango da EH Bilduren ardura nagusietako bat, bide horri finkatze orduan ere gehiengoak bildu behar ditugu bide horren inguruan. Hau da, nahita ez, esaten badugu erkidego autonomoan gehiengo abertzale bat daukagula, nahita ez irakurketa horretan Eusko Alderdi Jeltzalea hor dago, baita. Ikusten dugu Eusko Alderdi Jeltzalea momentu honetan, Katalunian gertatzen ari den movimentuarekin, ba ez dago bela oso eroso, zen eta ekarriko luke egoera batetara, nun berak ez luke kontrola izango. Baina guk argi daukaguna da, herri bezala nahi badugu funtzionatzea, Kataluniako adibidea ona trasladatu behar dugula, eta horretarako bide horri bat izan behar dugula landua, jakinik, ez da, gure goera desberdina dela katalanekiko, katalaniarekiko, zen Kataluniak bai dago paisos katalanea realitatea, baina Euskal Herria bakarra da. Nafarroak berezitasuna dauzka, gure estrukturazio administratiboak berezitasuna dauzka, Nafarroa eta erkidego autonomoa dagoelako, eta iparralde ere hor dagoelako, baina diferentzia izanik ere, uste dugu, Kataluniara egiten ari dian apustua horrela ekarri behar dugula.